Aurrengo ariketan talde bakoitzetik partaide bat etorri eta hiruren artean puntukako saio bat egin beharko dute. Zuentzako gaiak horrela dio. Aste honetako osteguneko hitzan irakurri genuenez, Urretxu eta Zumarragako udalak bi herriotako kale garbiketa zerbitzua bateratzeko asmoa daukate. Zuek sortu den brigada berri horretako hiru kide izango zarete. Aste honetako osteguneko hitzan irakurri genuenez, Urretxu eta Zumarragako udalek bi herriotako kale garbiketa zerbitzua bateratzeko asmoa daukate. Zuek sortuko den brigada berri horretako hiru kide izango zarete. Egunero kalean jota zu gabiltza, garbitzailena hori baitegu bizitza. Silikt bank produktua da guretzat giltza. Auzo bat garbitzeko aukeratu eitza. Silik bana hartuta ekin eta ekin. Goaz denok batera gure erratzekin. Arbulu lortu ditu hainbatetekin. Niko begarbitzen dut eskoba batekin. Orain guazen arbulu ondo garbitzera. Bera joan zitzaigula eitzan jaiotzera. Zuek aurrek aldea eta nik atzera. Jairi ederarekin inpernu aldera. Urretxu ere pixkat garbi beharko dugu. Manexek Urretxu hartu du gaurko nere du. Baina Urretxuk zikinik tanta ere ez du. Zertxo bait garbitzeko hortako gaudegu. Zikinkeriak badu egundoko traba. Hemen traba haundina Gorka zuzeu zara. Gorka garbitu zazu Urretxuko aldapa. Brigada ez da heltzen baserrietara. Jo, eitzako kalaina ezin dut garbitu. Eitzatar bat inortxok ez du lagainditu. Naiz ta jarri 200 kontainer tapiku. Bomba atomikoa hartuta dena suntxitu.